batean, arrotza iritsi zen. Baso ertzean kanpalekua jarri zuen. Txerria izan zen arrotza ikusten lehena, eta oso harrituta bere lagunengana joan zen, ahatea eta igelarengana. Ikusi al duzue? Galdetu zien Txerriak bere lagunei. Ez, nolakoa da? Galdetu zuen ahateak. Nire ustez arratoi zikin eta nazkagarri bat da. Zer nahi ote du hemen? Kontuz ibili behar da. Arratoiak lapurrutxak dira, esan zuen ahateak. Eta nolatan dakizu hori? Galdetu zuen oso harrituta igelak. Denek esaten dutelako? Erantzun zuen ahateak. Baina hori ez zen egia. Arratoia beti ari zen lanean. Egurra bildu eta bildu, eta ondoren bere esku trebez aulkiak eta mahaiak egiten zituen. Eta gainera, ez zen bat ere zikina, sarritan bainatzen zen errekan. Eta trakets samar zebilen arren oso garbia zen arratoia. Egun batean, igelak arratoia bisitatzea erabaki zuen. Hortxe zegoen bere aulki berrian eserita, eguzkitan, atsedenean. Kaixo, ni igela naiz. Badakit, erantzun zion arratoiak. Bistan da, ez naiz ergela. Badakit irakurtzen eta 3 hizkuntzatan hitz egiten dut. Euskeraz, gazteleraz eta frantsesez. Igela harrituta geratu zen, erbiak ere ez zekien hainbeste. Orduantxe Txerria iritsi zen. Nongoa zara? Galdetu zion oso zakar arratoiari. Edo nongoa eta inongoa ez, erantzun zion arratoiak. Zergatik ez duzu hemendik alde egiten? Hemen ez duzu zereginik, erantzun zion oso haserre Txerriak. Baina arratoiak lasai jarraitu zuen. Mundu guztian egin dut lan, esan zion arratoiak. Hau, toki lasaia da, eta ikuspegi ederra dago erreka aldera. Gustatzen zait. Eta Txerriak oso haserre erantzun zion. Ziur, lapurtu egin duzula egurra. Ez, aurkitu egin dut, basoan zegoen, edonorena da. Arratoi zikina, esan zuen Txerriak marmarka, eta inguru horretatik joan egin zen. Bai noski, beti nire errua, esan zuen arratoiak. Igela, Txerria eta ahatea erbiarekin hitz egitera joan ziren. Erbia oso jakintsua da. Arratoi zikin horrek hemendik ospa egin behar du, esan zuen Txerriak. Gainera lapurrutxa da, gure egurra lapurtu du eta zakarrutxa da. Lasai, esan zien erbiak. Gu ez bezalakoa izan daiteke, baina egurra edonorena da, eta ezagutu beharko dugu nolakoa den jakiteko. Egun hartatik aurrera, igela askotan joaten zen arratoiari bisitan. Aulki horretan esertzen ziren ikuspegiari begira, errekaren ondoan. Eta arratoiak abentura pila bat kontatzen zizkion, munduan zehar asko ibilia zelako.
eta igelari pila bat gustatzen zitzaizkion arratoiak kontatzen zituen abenturak. Egun batean, txerriak kargu hartu zion igelari. Ez zenuke arratoi zikin horrekin ibili behar. Zergatik ez, galdetu zuen igelak. Ezberdina delako? Ezberdina? Baina deno gara ezberdinak, erantzun zuen igelak. Ez, gu denok bat gara, baina arratoi zikin hori ez da hemengoa. Beste egun batean, txerriak istripu bat izan zuen. Sukaldatzen ari zela, zartagitik gora sua atera zen. Eta gero, etxe guztira zabaldu zen. Etxe guztiak su hartu zuen. Korrika atera zen ikarak hartuta txerria. Sua, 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 oihukatzen zuen. Eta berehala, arratoia azaldu zen. Errekatik ura ekartzen zuen baldeka. Eta hortxe ibili zen jo eta ke, alde batetik bestera errekatik etxera ura ekarriz, sua menderatu arte. Txerriaren etxeko teilatua porrokaturik geratu zen. Animaliak inguruan zeuden begira penaturik, orain txerriak ez zuen etxerik. Baina arratoia azaldu zen, mailua eta hiltzeekin, eta lanean jarri zen segitun batean. Laizter txerriak etxea konponduta zuen. Beste behin, erbia errekara joan zen hurbila, baina errekaren ertzean zegoenean, bapatean nahi gabe irristatu eta errekara erori zen erbia. Erbiak ez zekien igeri egiten eta oihuka hasi zen, lagundu, lagundu! Oihu hoiek arratoiak entzun zituen eta azkar batean errekara iritsi zenean uretara jaurti zen. Erbiarengana iritsi, besoetan hartu eta pixkanaka lehorrera ekarri zuen erbia. Orain denak zeuden ados. Arratoia ez zen arratoi zikin bat, arratoi jatorra zen. Noski baiez, kontentu eta umoretsu zegoen beti. Eta gainera askotan ideia oso onak izaten zituen. Adibidez, erreka aldera egun pasa joatea, edo mendira ibilaldiak egitera joatea. Eta iluntzean, istorio harrigarriak kontatzen zizkien bestei. Esate baterako, Txinan dragoiekin borrokatu zenekoa, edo munduan zehar izandako beste abentura asko. Denek oso erne entzuten zituzten gauero zituen arratoiak, istorio berriak kontatzeko. Baina egun batez, igela arratoia bisitatzera joan zenean harrituta geratu zen. Kanpadenda jasota zegoen eta igelak bizkarrean motxila bat zeraman. Ba altzoaz, galdetu zion igelak arratoiari. Badut garaia. Ameriketara joango naiz agian, ez naiz han inoiz izan. Igela potxo eginda geratu zen. Begiak malkotan, igelak, txerriak, ahateak eta erbiak bere laguna agurtu zuten. Agian egunen batean itzuliko naiz, esaten zien
arratoiak urrutitik. Orduan, zubia egingo dugu errekaren gainean. Gero, arratoi zikinura, benetan arratoi jator, atsegin, ausar eta bizkorra zen arratoi hura urrundu egin zen. Begiz jarraitu zuten, mendiatzean ezkutatu arte. Ai, faltan botako dugu arratoia, esan zuen asperen eginez erbiak. Eta bai, hala da, falta bota zuten, baina askotan lau lagunak aulkian esertzen ziren, eta arratoiaz oroitzen ziren eta beraretaz hitz egiten egoten ziren askotan. Bideo hau gustatu bazaizu, emaiozu batzu lodiari, eta arpidetu zaitez kanalera. Eta emaiozu kanpaitxoari, ipuin berriak ez galtzeko. Ostiralero, ipuin berriak izango dituzu eta